kotxe estrangeroa. Ikusi, zera, volantia eskarrari handakata. Iepa! How are you doing in Belauntza? Hombre, Pagadi, zer abile ben? Meka guztatzu, ezatzen diozu. Hombre. Pentsatzen un kotxe inglesa ikusi eta volantia eskarretan da, zera, hemendik, zera, Inglaterratik galduta zabiltzala, ni Mikel zu? Iraitz, meka guztatzu, zera, korrekalari biltakoa zera. Hoixe, bea. Meka guztatzu, horre batzu ezautzia, Iraitz, eta kotxe hau zer, nondik atea zu? Kotxea, Inglaterran, behatzi urtenan bizitzen du nahi. Behatzi urte Inglaterran. Eta handik ekarri genuen den, kotxea eta... Baita umeke, dena. Umeke, bai. Bai, dena. Zuntzako brexitak ez du balillo? Balillo. Errezan da kotxe ibiltzia. Bueno, aseran pixka raroa, baina ba. Utziko aldiazu pixkat ilusin biltzia. Bai, untzutuk ez. Hemetxe kotxe inglesak, hostia, impresik egiten du, Bueno, ba. Gustatu zaizu? Gustatu, baina belur pixkate pasa, Pakizen izaldu kotxea. Kontutan eko ikainan. Bueno, Iraitz, eta goin ze martxa? Bai, masaje hartu badet. Masaje hartu behar dezu? Entrenatu eta masaje hartu. Bueno, entrenatzen dizatu zordun. Bai. Bazen ba, masaje hartzea, garajea. Masajista herriku alda, ego? Masajista? Oantxe ikusi ze masajista ekatenik. A ver, masajista. Hau xean ez masajista. Cristo, hemen ikusten dira galtza batzuk. Galtza batzuk? Galtzak, masaji ematea alduen? Probatu ingozu baina. Joa, Cristo. Masajen servizio baite honek. Vale. Bueno, ba, Iraitzek esan dagoa. Hemen txe, masaje berezik jau, probatuko dugu. A ver, galtzak eta zapatiak kendu? Adios, hasikia, lehenengo programatan zea. Bueno, ba, espektakulu ba. Galtzak kendu eta hemen txe, masaje probatzea. Vale, baina imarezu sartu hankak? Horre, etzan da jarri. Etzan da jarri eta hoida. Pulsatzetik, gapa. Hoida, eta hankak hortik ateaz, mendik ateaz. Arrantza juteko ere balio, galtzeuk, Presto. Presto. Ba, martxan dio. Bai. Jarri etzan da, etzan da, bale. Etzan da, normal. Etzan da, martxan jarriko da. Vale. Kalamerek ez dugu, emango ez da? Bueno, relajatu. Relajatu. Ostia, pustu zen, nahi galtzak. Relajatu. Ikusi, zera, mitxelineko muñeku ezela. Ostia. Honek? Honek estutuko izu, goraka. Bai. Eta itizuna da, bueno, odola eta ziginkeri guztik, mugimendu jarri eta dena garbitu. Adios, ni ziginkeria izango, odola ez daki baino, ziginkeria izango. Eta hau entrenatzeko eta ibiltzen dezu, Iraitz? Hau entrenatuta geho. Hau, zera, estutzen nahi da, Nahi hemendik gora ja, zera, hantan, zera, Rambok esatezun bezala, no siento las piernas, me cago en sos, impresionantia da, ja zera, muñeku bezala, gatu nize metxe. Eutsi azkenakoa. Iraitz, txapeldunakin, me cago en sos. Kontu, hemengo partia peligrosu eta, nahi hanka galtziki gotza ja, baina hemengo partia. Argi. Ai, atzakaldegetik, bai? Me cago en... Oi, ipurdia gortzeko eta... Ai... 5 segundo utzi. Bat... Edo beak emango izu. 2, 3, 4, 5, 6, 7... Hortxe. 8... Honetxe da. Urtu berri hon! Atengo hemendik, atengo. Bai, masaje pixka hartu zu eta... Masaje pixka hartu, Bueno, Iraitz, eskarrik asko, esperientzi guztia egitek, Iraitz, galtzak. Galtzoiek puztu jendia, eta hainbeste puztu zendia, oliategi batian bezala gertatzen da, arrautzak sobral daude. Importantena, ni traki probatuta, nik uste belauntzarako ideia berri bat etorri zaitela. Negozio bat jartzeko belauntzan. Zer negozio, hementxe, taller mekaniko bat, neumatikoena. Mikelin, neumatikoa. Eskerrik asko, Iraitz.